Gainontzeko 7 bertsolariak. Besteak beste, Aitor Mendiluze, Sustrai Kolina, Amets Arzallus, Igor Elortza, Aitor Sarriegi, Beñat Gaztelumendi eta Unai Agirre. Txalo Erraldo iba jaun Andreok. Holtza berezi honetan, zelaian bersoz agurtuko zaituztete. Maialen, zurea da hitza. Baloiaren ta hitzaren gintzak naiz ta ez diren berberak, leiaren gaindik sustatuz gero, balioak ta manerak, bultzatu ezkero neska mutilen, kirolerako aukerak, futbol izarta zalen ahotan, lekurik badu euskerak, zuen zangoek ta gure oinek, hortxe egingo dute pan. Horrizko esatea, bejo dizuela, Maialen Lujanbio eta bertsolari txapelketako 7 finalistak.